Ze kategoritan, ez dakit nola esatean, ez da ze pixutan lehiatzen zendun. Hasi nintzen 60 kilotan, eta gero igo 64 horaz muskulatu nintzen, eta gero berriz jaitzi 60ra. Ebilina ez beti 64 horan da ligero eta, harina eta superharina. Harina eta superharina. Gero ja profesionaletan aurreko egunean pisatzen zarela, ja horre hasi nintzen gehiago jairtzen, eta hor ja... Hori ikaragarria da, zu adibidez, 60 kilo arteko lehiaketa batiteko, zenbat arte geiste zinean, da gero aurreko egunean jaten da edaten azte zatetan, no arte rekuperatzen zendun? Fisionatu mailan, egia esan ez dela asko rekuperatzen, ze pisatzen zera, eta hortik 2 ordutara borroka egiten dozu. Bueno, mantendu behar zara gutxi gora bera, borrokatuko duzun pisuan. Baina profesionaletan bai egiten direla, erokeriak, ez da? Bai, erokeri, bai, galantak. Eta kentzen dituzu astebeten 5 kilo, hori kontuan hartuta ura, eta hau dutzen zela barruti, baina bai, 5 kilo. Ia edan gabe, jan gabe, Nahiko. Hola gelditzen da gero barroa dana, ez da? Hoi bai, gero pisatu ostean, azten zara daten jaten, eta justen zara. Baina bai, ni futboletin entorren ez, hankak nituen eta pisatzen nituen 69 kilo. Eta lehenengo borroka izan zen 61 kilotan. Kendu bosatzen nintzenean, behartu nuela apur bat emetik, baina argaldu nintzen eta 8 kilo kendu nituen lehenengo borrokarako. Bai. Ona.